Amak zerure begire kantua abestuko digute eta esan didate primeran abesten eta dantzatzen dutela guztia prest daukate gu guztion aurrean egiteko, beraz, denbora gehiago itxaron gabe, txalo bero-bero batekin taulagainean hartuko ditugu. Datozela! Torri, torri! Apa! Otro lado. Ya veces al otro lado, Meli. Sí. Venga, chalo, y corrida. Eo, eo. Venga, fuerte. ¡Diagos, tíos! Gabak zeruari begire, oso ondo neskak. Aurrera, torri niekin. Zer moduz jonda? Ondo, torri niekin. Beldur gabe, oso ondo. Zela, ondo? Bai.
gustora geratu zarete ja edo zer? Bai. Ja nervio hoiek aurretik genituenak kendu ditugu, ezta? No son doneska. Bueno, kontatu zuek ere esan zenidaten entzaioetan aste osoan zehar ensaiatuko zenuela, zenutela. Egin duzu? Bai. Seguro? Bai. Egunero. Non daude gurasoak ze galdetu behar diet ni ere bai. Egunero egin dute? Bai, seguro. Oso ondo, neska. Bueno, nabarira, eh? Ego esan eskerrik asko. Bai, noski. Aierti eta Estiri gelak emanteko. Abitu, utzi zureten gela ensaiatzeko. Ere bai, postxalo bero bat, aiei ere bai. Eskerrik asko. Eta, bueno, gu bagoaz urrengo taldea bilatzera, bai. Prez, hau, bueno, amaia, bagoaz. Primera, postxalo bero hau, irukote onendako.